Itzuki irratia, geurie, itzuki irratia. Bueno, mendaku, ontxe dela gitxi esan dute moduen, Leire Pikero idoate, geure itxukiko nutrizionistie. Bueno, basanote moduen, amendaku Leire Pikero idoate, egunon Leire? Egunon gutxi zelan. Onzo ondo, kriston repaso emon zu honetan aztietan, repaso txiki betingo, bale? Ondo topate masun. Vale. Ikusi du baragualdiari buruz, edo ayun intermitente horreri ditxuten datxon hori, ikusi du kolesterola, gero ikusi izan duen low carb, low carben filosofia hori edo dieta hori edo. Gero ogize beba ikusi du, ohitura osasuntxuak eta akabaz handun askanien animalien likadura. Itxistasun apurtxoet loko horregaz gauzikaz, bueno, animalizek dano dakules etxien, asko eskertu daubie entxuliek. Gaur segaz atoz? Gaur azukreari buruz ez egingo dugu. Azukreak dakartzan ondorioei eta kalteei buruz bereziki. Ja, ez erronik ezu kontako. Ez. Venga, botaia, zer dako azukariek edo zeokin bidu kontutan. Bale, hori da, azukrea oso normalizatua daukagu, ez, gaur egun. Goizetik hartzen dugun zerbait da, ez, normalizatua daukagu kafeari azukrea botatzea, edo gaietak eta madalenak, edo... Croissana... Bai, edo zer. Azukrea daukan edo zer hartzea goizetik, eta ez litzateke hola izan behar, ez? Principe de bekelar... Bai. Campurrianas. Bai, hori da, ez dugu kontuan hartzen, horrek sortu dituen kalteak, ez, gure organismoan. Adibidez, goizetik hartzen dugunean, hemen gertatzen dena da, glukosa piko bat izaten dugula odolean, bai. Eta, bueno, ez gara medikuen kontuetan sartuko, baina gertatzen dena da pankreasak insulina kopuru handia eskatzen duela, bai. Indartuta, ez? Orduan, horrek eragiten diguna da glukosa bortizki egotzea, bai. Eta gero ere horrek dakar bajoia geroago. Orduan berriz daukagu gozea, berriz hartzen dugu azukrea, eta tipo la pescaia que se muerde la cola. Bai, kate bat itxiles, no? Bai, hori da. Artiatx, bai. Tostarrika. Ez que apurtxu dute plagata gauz, no? Leko guztietatik azukara eta hain erreza da pakete bat igiri eta gaieta bat txuzan. Bai, klaro, gaur egun edo non aurkitzen dugu, ez, azukrea eta gura erbazoek ordea zeukaten hor eskura azukrerik. Claro, koitxauek. Bale, eta azukerie esan zu goizien goiz, batxarto, edo, bueno, emoten askula horre piko batzuk, ze momentutan edo ze azukre mota, ez da itxor ameti gure basun elkarrizketa berun, ze azukre mota esango zandan ona, edo zein izango zandan baremo batolan osasuntxu hartzeko. Baku horreri buruz konozimentorik? Bai, bueno, eske azukrea berez, elikagai askotan aurkitzen da, ez? Frutak ez dugu kontuan hartzen, baina frutak azukre kopuru handia dauka ere bai. Claro. Eta frutak ere bai eragiten du piko gluzemiko hori, ez? Aipatu dudana, hombre, ez da gauza bera hartzea platano bat, edo marrubi bat. Claro, platanoak piko gluzemiko handiagoa eragingo du marrubi batek baino. Baina denak azkenean todo suma, ez? Zuk hartzen baduzu goizean adibidez gozaltzeko kolakaua edo kafesnea azukrearekin, bai. Hartzen dituzu tostada batzuk mermeladarekin edo croissant bat, eta fruta zuku bat edo fruta bat berdin du. Bai.
azkenean hor ari garena hartzen da azukre pilo bat, ez? Eta horrek eragingo duena da piko glusemiko bat odolean, azukrea igoko da, eta pankreasak insulina kopuru handia askatuko du, ez? Orduan, gero horrek dakarrena da bajoia. Bajoiak eragiten duena da, laizter ez, ordu 2 barru edo ordu 1 eta erdi barru, berriz goze izatea, berriz hogei zati bat hartzea txokolatearekin, edo madalena bat, edo kaferneari berriz azukrea botatzea, ez? Eta ez da beste kate bat. Bai, kate bat, adikzioa sortzen du. Eta ze momentotan jango zandun edo zein da konbenigarriz dena zure ustez fruta bat esateko edo txokolate zati bet edo eguneko ze momento dauna? Bale, adibidez, nik frutak gomendatzen ditut, esan aipatu nuen, ez? Low carb dietari buruz hitz egin genuenean, fruta gomendatzen dut oso kantitate txikian, bai? Eta bereziki txikiak diren frutak, ez? Hori, arandanoak, bai, marrubiak, morak, frambuesak eta holakoak, ez? Baina, claro, hor ez da gauza bera hartzea hidratoetan altua den janari batean, ez, otordu batean, edo solte jatea, ez da gauza bera. Claro. Osa, adibidez, pasta hartu badugu eta gero gainera platano bat jaten badugu, hor ja, azukre pila bat ari gara sartzen gorputzari. Hobe da igual platano hori hartzekotan, meriendan jatea platanoa bakarrik. Vale. Osa, kontutenokin azukari kopuru ez, segun sega esaten du. Da, hauri jenti esaten dauena azukariako den frutu, hainbat frutu, bai aurretik, jan baino harinau, horre izango txagu. Bueno, eske normalean hori egiten duen jendea gomendioren bat jarraituz egiten du, ez? Claro. Esan digute betidanik fruta jatea osasuntsua dela, nik ez dut esango ez denik, baina adibidez ez nago ados 5 edo 6 fruta hartzea egunean, eske asko iruditzen zait. Orduan, badakit badela jendea gozaldu aurretik, gero bazkaldu aurretik, afaldu aurretik, fruta pieza bat hartzen duela, nik uste esan diotelako gibelaren zatona dela, edo, ez? Olako zer. Bai. Eta, bueno, hartzekotan agian hobe da aurretik hartzea, atzetik hartzea baina dena den nik ez dut gomendatzen. Bai, horren beste fruta. Bai, hori da, ez. Oso ondo. Gainera, ez da beharrezkoa egunero hartzea fruta. Bai, azukari da puro bizio, esaten dana. Osa, da geurentzako, ez da, animuentzako, no? La neurona del ánimo, ez da gizau gorputxek bida dauelako. Bai, baina, bueno, azkenean ez lehen esan dizu dana. Da la serpiente que se muerde la cola, ze azkenean animoa igotzen dizu, baina gero bajoia okerragoa da, osea, antzietatea eta alako arazoak ere hortik datoz. Vale, bueno, ze ondo, entzutik gazeuri, emoten zuen honek bajoitxuek emoten zuz, Ze, bai. Hombre, claro, ze horrein da, igual non horrean zeuzer hartxikutan, korrazantxu eta ardungo, bitu leherek zesan dauen, bueno. Kontuten okin bide dana, tamen dauleire, gurentzako, osasuntxu hau bizitzeko. Bai. Oso ondo, zeu zer gizago azukari buruz edo... Bai, aipatu nahi nuke ere bai, hori, lehen esan dudana, metabolismoan arazoak sortzen ditu, ez, inflamazioa, insulinari erresistentzia, bai. Eta gero ere bada beste zerbait, agian jende askok ez dakiena, baina azukreak egiten duena da gorputzean defentsak jeitsi. Jeitsi, bai. Bajatu. Bajatu, bai. Orduan, claro, defentsak jaisten direnean, badakigu horrek immunitatea kentzen digula, ez? Eta orain, gauden garai honetan, ja udazkena negua etortzeko da, virusak, bakteriak, badakigu hor daudela, eta orduan importantea da defentsak altu izatea, garai hauetan bereziki, orduan azukrak ez digu eskerronik egiten egia esan, ez? Ja. Askotan gure defentsak jaisten direnean errezagoa da
hori, virusak eta bakteriak gorputzean sartzea. Orduan, askotan adibidez, umeekin gertatzen da, ez? Umea isorik jartzen da, eta ez erroa botatzen diogu virusari edo bakteriari, eta askotan gertatzen dena da, horren atzean, azukre atrakoi bat egon da, ez? Aurreko egunean igual txutxe mordoa jandu umeak, eta hurrengo egunean defentsa jaisten zaizkio eta virusa hartzeko aukera gehiago daude. Oso ondo. Bueno, leirek dino moduen, umi espazuk gure geizorik egon, ez emon txutxerik, emon bida holako bokadillon bat, edo zer dan, edo beste... Arrautz batzuk, gazazati bat, eta jamoia. Arrautzan superfan. Eta haren ganera etordazku la gripe abiar ikusko zuzu, zemate diro gehitzuko dizen, arrotzak. Bai, hori bai. Da ganera kalida eskuek, berak esaten da moduen. Bai, azkenean ja... Berdin daude denak. Bai, bueno, guk obienak buruz. Bai. Oso ondo, Leire, lanera ez da? Bai. Ostabe a manos a la obra. Bai. Bueno, eskerrik asko, emonzune azukarien pildora honegaitxik, akorda pasan astien hasi ginela. Dakur konkurso txiki bat, joko txiki bat, erronka txiki bete hilabete honetarako, bota bizuie zer dan osasuntxu haue gorputxerako zeu zer badauen. Azukarie edo sakarina, esan zan, ez da? Bai, vale, eta zergatia. Da zergaitzi, ez da balizo esati sakarina da hobi haue, edo azukari da hobi haue, eta ezebez esan barik. Bota zeuek informazio betopa, eta bota. Irabazten dauenan artien, sosketako lehenengoko kontsulta bat, esan zuen Leire? Bai, hori da. Bitu ze eskusabala da Leire, hori konsultatxu bete mongoskuli. Da beste dozetarako, hor dako zuie, www.nutrilei.com, beran web horrialdizek, akauetez beteta, eta nutrileidietista@gmail.com, beran webunia, gure bazuien itxorduren bat edo zeu zer, beragazin berba. Eskerrik asko Leire. Zuei. Egun honekin. Berdin. Agur. Camarero, camarero, señor, camarero, señor, ¿qué hay para hoy? Señor, un buen menú. Solomillo asado, patatas fritas, sesos huecos, hígados, liebres, chateaubriand. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado, liebre, chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Frescos calamares, rollo, pescadillas, fritas, Salmonetes, barbos, bacalao a la vizcaína, besugo, almejas, truchas, sábalo, langosta, a la americana. Y faisán relleno, pavo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Tenemos pavo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Crema, tocino de cielo, Mazapán, natilla, hojaldre, francispan, flan de avellanas, frutas, queso, roquefort. y también gruyère. y después, buen helado, y café, Buen provecho le haga usted. Buen